Tamara, esaten badu 2016ko Sanferminetako sexu eraso larriari buruzko liburua idatzi duzula, hainbatek jakinen dute zertaz ari garen, baina zenbaitek ez. Aldiz, esaten badut manadaren kasuaren inguruko liburua idatzi duzula, denek ukiko dute oso argi. Alta, ahatik, baina zu diozu manada hitz horrek jada lerratzen gaituela, bultzatzen gaituela diskurtso baterantz, ze diskurtsorantz. Bai, nolako kasutan orokortze dienean horrelako metafora batzuk edo ez, nahi ez zai sekula kasualidade iruditzen, eta nahi gaina asko interesatzen zait nolabait indarkeriaren alderdi diskursibo hori, ez? Askotan jakintzat emate dana, reproduzitze duna gehiagai pentsatu gabe, eta tartean sartze dira horrelako metaforak, ez? Eta kasu zehatz hontan, mugimendu feministak alde batetik, baina baita ere bere momentuan berriak adibidez, eta ni orduantxe berrian egon lanean gizartean kazetari bezala. Uko egin zion, ez da? Hori, guk uko egin genion manada metafora hori bere hortan erreproduzitzen, zergatik. Nolabait, gure iruditeria sozial hontan, hitzak ez dialako neutroak, eta indarkeriari deitzeko erabiltzen ditugunean horrelako metaforak agri gara berriro aktibatzen iruditeria horren zati bat, ez? Eta manadaren edo animalia saldoaren metafora horrek ze transmititzen du. Inhumanotasun hori, ez? Instintuarekin zerikusia daukana, da metafora bat beldurra handia eragiten duna gainea, ez? Animaliak taldean funtzionatzen duten depredatzaile horiek, eta pixkat horrek aldi berean zerikusia dauka gure iruditerio horietan erratuta duen beste ideia batekin, ez? Eta askotan erabiltzen dana gainea indarkeria sexualari buruz hitz egiteko, eta da gizonak ezin dula bere bulkada sexual hori kontrolatu, eta ondorioz funtsian emakumeon ardura dela hori saihestea. Orduan, behar batzuten ez gara kontziente, ez? Nola metafora batzuk aktibatu ditzaketen beste ideia batzuk, baina pixkat hortikan zetorren, saihestea. Irudipena daukat, tentsio bat badagoela liburuan honekin zerikusia duena, eta da, ezoiko gertakari batez ari gara, ezoiko arreta, eta ezoiko haserrea, eta ezoiko mobilizazioak eta erantzunak eragin dituen sexu eraso larri batez ari gara, baina ezoikotasunaren diskurtsoak ere eramaten gaitu distortzionatzera, ezta? Sexu indarkeriaren inguruko begirada panoramikoa, ezta? Eta irudipena daukat, liburua mugitzen dela tentsio horretan, ezta? Nola azaldu ezoiko kasu bat, baina galdu gabe perspektiba orokorra. Bai, sortze da kontraesan horretatik, ez? Hasieratikan, nahi proposatu ziatenean, berriatik eta pixkat editoren partetikan gai honi buruzko liburu bat idazteko, nire barruan bazen resistentzi bat horren kontra, ez? Esateko, ez dio guaindik eta gehiago emango salbuespenezko trataera hori. Aitzin esate duzu, irakurre bezala nolait esateko, edo herritarren bezala, etzenuela kasu honen informazio gehiago ez nahi, ez da behar ere. Ez, esan ez duen tratatu nahi salbuespenezko kasu bat ez dela, nahiko kontziente nintzen trataera hori eman zitzaiola eta trataera horrek ez ziola laguntzen indarkeria sexista edo indarkeria sexualai deitzeko modu kritiko edo feminista bati, ez? Nolabait begira da jartzezulako kasu zehatz horretan bakarrikan, eta aldiz etzulako erakusten kasu horren inguruko edo testu inguruko faktore guzti horiek, ez? Eta etzulako erakusten indarkeria aurpegi pila bat eta espresio pila bat azkan fenomeno bat, ez? Eta indarkeria sexista kasu hontan. Orduan bazeon, nolabait kontraesan hori, ez? Alde batetik egia da kasu hau gelditu zala denon memorian oso txertatuta, ez? Eta denoi eragin zizkigula sentimentu oso sendoak, potoloak nolabait. Eta orduan horrek eraman indun pixkat fokua aldatzea, ez? Eta esatea, behar bada ez da kasua bera salbuespenezkoa dana. Alderantziz, kasu honek erakuste diguna da oso modu garbian nola operatze duen indarkeria sexista gure gizartean egunerokoan. Eta ez bakarrikan festa giroan, momentu baten bortxaketa baten, baizik eta nola azaleratzen den ere komunikabidetan, justizia sisteman, gizartean, ez? Eta nola behar bada hori gizartean zati handi batek sumatuzun
Naiz eta igual ez jarri hitz horiek, baina denoi nik uste oso agerian gelditu zitzaigula ez, hauek dira patriarkatuaren aurpegi guztiak eta kasu bakar baten gorpuztu dira. Eta behar bada horregatik ere egontzala horrelako erantzun bat. Bueno, eta aparte bat ez zenburua. Motifaliburuarena azaltzen duzunez aitzin solasean horixe da, ezta? Azaltzea edo erantzutea galdera horri, ezta? Zergatik geratu zaigu hiltzaturik iruditeria kolektiboan kasu hau, ezta? Bai, Nerea Barjolak, nik asko erabiltzen dute referentzia bezala. Bai, niretzako izugarrizko lan hain du batez ere narratiba mediatikoak eta aztertzen. Eta bera dauka ipu bat, bere liburuan hasieran esaten duna araua ikusi nahi baldin badezu, salbuespena aztertu behar da, ez? Eta niretzako oso ondo laburtze du ideia, ez? Eta ia da, komunikabidetan kasu batia inbesteko harreta ematen zaionean eta benetan inbeste puztutzen denean bere zirkunstantzia zehatz hoien alderdia, ez? Nahi beti alarma pizten zait, pentsatzen dut. Zer nahi agute eskutatu, ez? Hainbeste erakutsita gauza bat, eta zen narratiba ari gara elikatzen, salbuespenaren narratiba horren aritik. Eta bakite zaila dela, izan ere, azkenean galdetu edo eskatu behar dizut, laburbiltzeko liburu osoa, baina galdera hori erantzunez, ezta? Ze ezaugarri ditu kasu honek, beste batzuek eduki ez dutena, zergatik eragin du horren besteko atentzio mediatikoa eta haserrea eta erantzun. Bai, nik uste eta injusture tentsio horiek oso ondo gorpuztu ditulako eta benetan agerian utzi digulako, ez? Indarkeria sexista ez dela inoiz bakarrikan bortxaketa baten gorpuztetan gauza bat. Ez daukala zerikusirik erabilitako metodoekin, tokiarekin, ez dela festagunean gertatzen den zerbait, ez? Erasoa gertatzen den momentutik aurrera sortzen da horrelako gerra diskursibo bat. Eta horren barruan, badaude, beti narratiba batzuk saiatzen direnak azaltzen zergatik eraso zehatz hori gertatu den, ez? Eta orduan, bakoitzak bilatzen ditu komeni zaizkion azalpenak, ez? Batzuk fokoa jartzen dute Sanferminetan, festetan desmadre handia dagolako. Beste batzuk fokoa, noski, biktimaren jokabidean. Argudio horiek oso ezagunak dira, aldiro ateratzen dira, epaitegietan ere bai, biktimaren jokabidearen kuestionamentua da, konstante historiko bat zentzu hortan. Edo beste batzuk, kasu honetan, adibidez, erasotzaileen ofiziotan, ez? Guardia Zibila zan, logika bat bezala bilatzea da, ez? Baina, logikaren bilaketa horrek, nahiz eta behar oso instintiboa eman dezaken, ez? Lasaitze gaitulako, eskaintze digulako ulermen bat, edo, ez? Ez digu balio, benetan irakurketa sistemiko bat iteko, eta esateko, indarkeria matxista da sistema patriarkal batean posizioak, botere harreman horiek mantentzeko tresna bat. Eta horregatik erabili izan da beti historiako garai guztietan eta testuinguru guztietan botere harreman bat egon denean atzean, ez? Eta, nik uste tentsio nagusia da izan dela bi ikuspegi horien artekoa, ez? Eta ikustea kasu bakar batek azaleratu ditzakela hainbeste aurpegi, funtsean indarkeria berdinaren parte direnak, ez? Indarkeria matxistarenak, nik uste sortze dula horrelako reakzio oso sendo bat. Zaten sexu indarkeria forma asko biltzen dituela kasu bakar batek. Bai. Lagakoetako bat. Hori da. Nik uste kasu honek gorpuztu dula patriarkatuaren tresna nagusia, indarkeria osatzen duten alderdien isla hori izan dela, ez? Eta niretzako horrek bihurtu du, ez da inbeste gertakaria bera da gizarteak gertakariai ematen dien garrantzia. Eta guk arazo sozial bezala aitortzen ditugun momentuan sortu daiteke ere narratiben eta diskursoen arteko gerra hori, ez? Jendea ez balitza hasieratik kalera aterako eta ez palegoke hain sensibilizatuta gai horrekin, eta horrek zer ikusia dauka, ez Iruñan aldez aurretik egin lanketarekin. Horretaran indoa pixat tira egitera horretatik, ez da? Esan dute, azkenean gertatu zen, baina berehala atxilotu zituzten eta berehala jakinarazi zuten gertaturikoa, hori Iruñan etzen egiten lehen ezkutatu egiten zen, beste hainbat hiritan egiten den bezala, oraindik egiten den bezala, berehala erreakzionatu zen, berehala izan ziren mobilizazioak, berehala salatu zen, horrek guztiak baldintzatu du? Bai, horrek sortze du hasieratikan, horrek alde batetikan arazoa bihurtzen du hasieratik, arazo publiko, sozial, denok gaude implikatuta eta ondorioz, denok sartzen gara elkarrizketa handi horretan, ez? Indarkeriaren ingurukoa.
Eta horrek zer ikusi zuzena dauka, horrein den lanketarekin eta dagoen sensibilizazioarekin. Eta Iruñan 2016an, gainera, justu bat datoz mugimendu feministak eta jai mugimenduek aurretik egin daukaten lanketarekin, aurrekari batzu, Nagore Lafajeren kasua, eta horiek eragindako kontzientzia batekin, eta kointziditzen du baita ere aldaketa politikoarekin. Eta instituzioak lerratzen dira gai honetan nahiko ondo, ez? Mugimendu feministarekin. Eta guzti horrek elkartuta sortzen du lehenbiziko erantzun bat jartzen du nahi arazoa arazo sozialen parean, ez? Ez da ingo momentutan bien arteko arazo edo, ez? Gero saiatzen direla, narratiba patriarkal asko saiatzen dira hori bien arteko arazo edo baten biktimaren arazo bihurtzen, ez? Eta hasteko narratiben arteko gerra hori sortu dadin, kasu honetan sortu den bezala, beharrezkoa da alde batek hasieratik igotzea arazo sozialaren mailara. Jabetuko zinen, orain arte egin dizudan galdera nagusia, zure liburutik hartua dela, derragun horrela segituko dudala, liburua esku artean daukat, publizitatea egiteko merezi duelakoan nagoelako, baina horretaz gain txuleta moduan erabiliko dudalako, izan ere, iruditzen zaite liburuaren azken atalean planteatzen dituzula etorkizunera begirako zenbait galdera, eta oso interesgarria begitatzen zaizkit, eta oso ariketa interesgarria hori erantzuten ahalegintzea. Badakit, alperkeria eman dezakela, baina, azken atalean dator, horrek esan nahi du liburu osoa irakurri dudala, eta hori kazetarion artean ez da horren ohikoa horrelako elkarrezketak egiteko tenorean. Beraz, hasiko gara lehendabizikoarekin, zer egin izuaren diskurtsoarekin da galdera. Izan ere, kontua da, gertakari edo kasu honen ondotik, eraso larri honen ondotik, askoz atentzio mediatiko, arreta mediatiko handiagoa eskaintzen zaiela, taldekako bortxaketa hauei edo animalia saldoen eraso hauei, eta horrek jakina izua eragiten du. Bai, hori da eraso daukaten ondorio nagusitako bat, ez? Funtzionatzen dutela abisu bezala gainerako denontzat, ez? Eta realitatea da, naiz eta zu saiatu hor erresistentzi bat jartzen eta kontrako diskurtso bat sortzen eta esaten, kasu hau gertatu da, baina horrek ez du esan nahi lehen baino arrisku handiagoa dagonik edo, da espresio bat gehiago, bestela ere, gure gizartean beti operatzen duen indarkeria sexista horrena, ez? Hala eta guztiz ere, funtzionatzen du abisu bezala. Hau da, gaur egun bost ez ezagunekin parrandan dago inorrez da seguruago sentituko. Eta ondori hori izan du kasu honek, ez? Orduan, horren aurrean zer egin, niretzako askotan bereizten da, ez, beldurra eta izua. Beldurra da reakzio natural bat laguntzen dizuna zuhurra izaten, ez, egoeren aurrean. Izua, da irrazionala. Eta izua diozu ezagutzen ez duzun gauza bati, izenik jarri ezin diozun bati, leku guztitan egon daiteken mehatxu hori, ez? Hori da blokeatzen gaituna, hori da izuera egiten diguna. Liburan aipatzen duzu, ez da? Izu sexuala neskei, alabei, txikitatik txertatzen diegula, azkenean esaten diegularik ez itzuli bakarrik etxera, ez itzuli berandu etxera ez egin hau, ez zazula bestea egin, etengabeko xirimiria da. Bai, eta narratiba horietan, arriskuaren aurpegia beti da lausoa. Beti da, kale ertz batean itxoiten ari zaizun aurpegiri gabeko erasotzaile, predatzaile hori erreforma ezina dena, nolabait berriro ere inhumanotasunaren iruditeria horretara garamatza, ez? Baina ez zaigu esaten zenbat eraso gertatzen diren eremu intimoan, bikote artean, lige artean, ez? Zenbat egoeratan sentitu zaitezken behartuta zerbait egitea, harreman batzuk izatera, ez? Ez dakizulako momentuan nola esan ez, ez dakizulako sentitzen zarelako behartuta, baina ez dezu identifikatzen eraso bat bezala, oso normalizatuta dazkaulako egoera horietako asko, ez? Nik uste dut, arrisku horri, benetan, aurpegi, arrunt batzu jartzen baldin maizkigut, esate baldin badago, erasotzailea izan daiteke zure kuadrilakoa, izan daiteke zure betiko ligea orain datorrena eta insistitzera datorrena pentsatzen dulako, aurrekoan gertatu zen ez oraingoan gertatuko dela. Horrelako gauzak ez dira inbestetan ahoskatzen, eta orduan gertatzen zaigu. Bizi gehala, arriskuaren horrelako ideia oso lauso batekin, sortzen diguna izugarrizko izua ez garelako gai benetan identifikatzeko, eta aldiz ez gara gai aurre egiteko egunerokoan gertatzen zaizkigun eraso normalizatuago hoien aurrean, ez? Bai, normalizazio hitza erabiltzen ari zara, eta
gau giroan, festa giroan, parranda giroan, San Ferminetan, eta beste edozein herritako jaixetan, batek esan eluken moduan, ez ote dagoen oso normalizatua jazarpena, ez eraso, sexu eraso larriak, baina bai jazarpen ez fisikoa, baita ahozkoa ere, ez da? Bai, dominazio praktikak oso arruntak dira. Bila da festa eremuan, behar bada festetan ere erreproduzitzen dialako, normalean gizartean badoden botera harremanak, baina ez festa eremuan bakarrik ere, esan nahi dute etxe barruan ere eta bikote harremanetan ere, liburan elkarrezketatuetako bat da Adela Suadi, ez? Eta berak oso modu gordina formulatzen du, baina esaten du, eske harreman baimenduen inguruko logika hortan, ez? Konsentimentuaren inguruko logikan. Gero mintzatuko gara horretaz, galdera badator eta zure galderen artean. Mari, festagiroaz eta ongirutzen bat zaizu, bixate gutxi zonetara konparaziora, Espainiako zenbait alde feministak deia egin zuten, San Ferminetara ez joateko deia egin zuzen ere, ez da? Erantzun zitzaien, aizue, kontua ez da hau, kontua da festaguneak ere irabaztea, eta espazioak, eta plazak, eta ez erretiratzea, eta aurrera egitea, ez da? Jakina, eta helburua ez da inoiz izango festak demonizatzea, esatea ez festa hauek bereziki dia erasoen plaza, ez? Alderantziz, helburua da espazio eta praktika guztietan, ez? Saiatzea, injustura, harreman san horiek sustatzen, eta horretarako begiak istea gertatzen denan aurrian edo aldeitea da indezakezun okerrena. Aipatzen duzu, ikerketa bat Nafarroko Unibertsitate Publikoko zenbait ikerlarirena, Paz Frances eta beste batzuena, eta horrek ondorioztatu du San Fermietan ez dela eraso gehiago, kontua da San Fermietan salatu egiten dela. Karo, hori da klabetako bat, zuk begiak itxi ditzakezu eta hori da ere instituzio askok egiten dutena, ez? Eta Iruñan ere, elkarrizketatu nituen iturri askok esatez zidaten, leheno politikoki ez da oso ondo gelditzen esatea zure hirian sexu erasoa gertatzen direla, ez? Baina realitatea gertatzen direla, orduan benetan zer da lagungarriago egoera aldatzeko. Horiek ikusaraztea esatea, hau da daukagun arazoa, eta guazen honen aurrean erantzutea esatea ez iskutatuko ditugu, eta ea horrela arazo pribatu bezala kudeatzen jarraitzen dugun, ez? Eta horrekin zer egiten du instituzioak edo gizarteak orokorrean ere, ez? Ardura gainetik kendu. Eta ardura gelditzen da, bakarrekan implikatutako pertsonen gain. Beste galdera bat egiten duzuna da, eta gizonek zer, eta hor aipatzekoa konparaziora, lehen ere iradoki duzu, edo aipatu duzu zeharka kasu honek estandarazi dituela, lehertarazi dituela, hainbat estereotipo, balizko erasotzaileen gainekoa, ez da? Bai, erasoa gertatzen da bakoitzean, eta holako arreta mediatikoa handia jasotzen dunean, beti orokortzen dira horrelako narratiba batzuk, ez asko errepikatzenak. Bat da mustrotasunarena, ez? Erasotzaileak gizartetik at dagoen izaki nunban hori bezala, ez? Arazoak dauzkana, eta hori da bat, edo kontrakoa, bera eskulpatzen duen edo horrelako narratiba onberago bat. Kasu honetan ere saiatu ziana zabaltzen batez ere abokatuak. Biek ala biek dakate ondorio berdina, ez? Aipatu duzu, ez da? Bi zera horiek, azkenean, Espainiako edabide handietan biak ikusi genituen. Hasieran bat, seme zintzoena, haien lagunen lagunak zirena, eta hor zabaldu zuten, hori epaiketa egin bitartean, eta ebazpenaren ondotik justo kontrakoa, ez da? Piztiena eta inhumanotasunarena. Bai, kasu honetan oso lotuta juntzean, bai komunikabideetan itezan jarraipena eta baita epaiketa barruan ateratako argumentuak ere. Eta bien arteko lotunean aurre handi baten izan zen defentsako abokatuek erabilitako estrategia. Estrategia horrek zeuzkan bilerro. Eta bat zen biktimaren hitza zalantzan jartzea. Eraso mota hauetan askotan lekuko bakarra biktima delako, orduan estrategia beti da ura zalantzan jartzea. Eta hori elikatzen da bestela ere indarkeria sexualari buruz dia oso ikasita dazkaun topiko batzukin, ez? Eta horretarako zabaldu behartzan nola baitez, duda hori edo bi bersio posibleen narratiba hori eta hor sartzen da erasotzaileak pertsona onak zirela zabaltzea eta hori dana. Behin egiaztatzen denean erasoa egontzela, zer egiten dugu? Zeka ordura arte mutil normalak ziren, ez? Pertsona onak eta parrandan zauden eta parrandan jarraitu zuten gainera eta ez digu enkajatzen erasotzaileaz daukagun irudi demonizatu hortan. Orduan egiten dugu mutil onak ziren hoiekin.
askoz erosoago desateaz ez, monstro batzuk ziren. Bateko muturreko zaleak ziren, gatazkatxuak, gero entzun ditugun hori guztiak. Hori da, eta atzean dagoen logika zein da. Bueno, hoiek ez dira gu, ez daukagu ardurarik hoien gain. Osagarria dira bi diskurtsoak, hori izaten ari zinen lehen. Bai, hori da. Eta da modu bat ere gizarteak... Bestetasuna eta... Hori da, ardura gainetik kentzeko. Interesgarria. Galdera gehiago lehen aipatu duzuna, ez da? Nola hitz egin harreman baimendu ez? Behin, iritsi ginen, ez da? Ez da horretara, baina leloa, goiburua, ez da hasiera batean dirudien bezain biribila? Ez, eta hori epaiketan ikustu da, ez? Epaiketan frogatzeko erasoa egontzen edo ez, fokua beti jartzen da neskak baimen emantzun edo ez. Eta hori da egiaztatu behar dana. Baina, klaro, nola planteatze dugu baimena, ez? Askotan esatera trampa badaola, eta trampa hori da baimena planteatzen dela alde batek proposatzen duen gauza bat bezala, ez? Telefono konpainia batek informatzen den kontratua bezala, ez? Klausulak nik proposatzen ditut. Eta zuri dagokizuna da hauek onartzea edo ukatzea. Baina ez da hasieratik planteatzen konsentimentua bi aldetatik desioz sortzean gauza bat bezala, ez? Eta orduan hor dago askotan arazoa, zer da ontzat jotzea gertatzen zaizuna, ez? Ez esan da dena da bai, ez? Eta horren gainean oinarritzen dira ere. Hasieran baietz esan baduzu, ja dena onartu behar duzu. Hori da. Eta horren gainean oinarritzen dira harreman pila bat, ez? Eta askotan gustokoak edo benetan onartuak ez dien harreman asko, ez? Eta horrek ere zer ikusia daka, barro sexualen banaketa horrekin, ez? Historikoki gizonari zerrola aitortu zaio, beti iniziatiba hartzea, gauzak nola gertatuko dien erabakitzea, eta emakumeari aitortzen zaio, barrolako rol pasibo bat, ez? Onartuko dut ez, onartuko, baina ninu sartzen naiz negoziazio horren parten, ez? Hori da pixka eta azpian dagoen galdera. Justiziaz ere galdetzen duzu, liburuan planteatzen duzu nola gertatu den krak hori, ez da, ustura hori, justizia patriarkala aipatzen da behin eta berriz, nik uste dut hori bistakoa dela ze gertatu den, baina beste zerbait ere planteatzen duzu, eta da, galdera ber nola formulatzen duzun, espetxe zigorra da alako kasuentzako erantzuna, ni atentzio eman zidan eta txunditu ninduen. Ebazpenaren ondoko manifestazioetan, etzen jarrera punitibista bat izan, jendeak ez zuen zigor handiagoa eskatu, manifestariek eskatzen zutena zen, haizue, hau ez da abusua, hau erasoa da, edo bortxaketa da. Hor bada gogo eta interesgarri bat. Bietarik egon zen, esan nahi, eta alde batetik... Nagusiki hori izan zen. Bai, lelo nagusiako haiek izan zian, baina gero nik manifaietako bat kubritu nuen eta guatzen aiz jende galdezka eta reakzio askotan zala zigorra da txikiegia. Mugimendu feministatik saiatu zian eta alegina handia entzuten hori bideratzeko desateko hemen salatzen ari garena da tipifikazioa. Alegia, ez deitzea abusua benetan erasoa izan den gauza bati. Eta ez ukatzea krimen hontan egontzela indarkerian ere erabilera bat eta intimidazioarena. Hori gero jende askok nola hartu zuen edo, ez gaitasun faltagatik, ez ez ulertzagatik horrelako ezer, baina egia dara komunikabide askok sustatu zutela horrelako mendeku goze bat, ez? Baina gero adibidez, behin-behinan aske utzi zituzten, eta erantzuna asko zapalagoa izan zen. Esan jendea etzen atera esatera ez espetxean nahi ditugu. Haserretu ziren, alderak eta bistako batzuengatik, sasoi bertsuan ziren espetxean Altsasuko gaztea, konparaziora, haserra izan zen. Baina erantzunik ez, hor, Amaia Zufiak uste dut esaten zuela bigune feministakoak, zure liburuan diot, oso gorra egiten zitzaigun ateratzea, kalera esatera behin-behineko askatasunaren kontra gaudela. Karo, sortu zituen kontrasan pila bat, klaro, horre eta zauden tripetatik, ez, ateratzen zitzaizkizun erantzun horiek, zesan, benetan injustizia eragite zizun edo impotentzia, ez, ikustea kale ateratzen nahi zela, baina justu, garai hartan Altsasukoak ere kointzi dituzun, eta guzti horrek maila emozionalean nik uste sortu zula horrelako, nasketa oso handi bat. Baina, egia da, auzi honen inguruan, bazeola behar bat, ez, eta behar bat, mugimendu feministak ere etzula beti izan tarte hori eztabaidatzeko, ez? Kartzela zigorra zenbateaino da biktimak behar duna, gizarteak behar duna, kartzela zigorra ez da erreparazioa nola, ez da? Hori da, justizia feminista zaianean benetan ze esate dugu. Sanet, ari gara bakarrikan epaitegietan egiten den hortaz, eta egia da hor, hainbat auzi gelditu ziala oso agerian,
ordura arte oso normalizatuta zaudenak, esan ez da lehenengo sententzia abusuaren eta erasoaren arteko bereizketa horiten duena, baina behar bada gai lehenengo aldia... Epaiketa biktimizatu egiten duena erasotua, eta bai... Ez, errepikatu zian horrelako epaiketetan askotan gertatze dian gauza berdinak. Ze gertatzen da, horren mediatikoa zanez, behar bada lehenengo aldiz jende askori behien aurrean gelditu zitzaiela, ez? Eta orduan, jende asko sentitu zen, hor implikatuta edo apelatuta eta horren inguruko diskurso bat edo eztabaida bat sortu zen. Baina, aldi berean, justizia feminista ari garenean, behar bada kontuan izan behar dugu ere, justizia ez dela bakarrikan epaitegietan egiten den hori, ez? Eta zigorrak seguruenik, edo zigorrak edo erantzunak ezin dula bakarrikan izan espetxe zigor bat, alegia benetan biktimak eta gizarteak behar duten osatze ikuspegi horretatikan, bestelako lanketa batzuk ere behar direla, ez? Eta hor sartzen da aitortzarena, komunitatean lanketa egitearena, eta nolabait, azkenean hori da mezua, ez? Pixkatea ardura, gure gainartzearena ere, ez? Gizartearen gain. Eta, bai, hor badaude, Ignasi Terrades antropologoak adibidez dauzka horrelako teorizazio batzuk, ez? Komunitatearen erantzunkizunaren inguruan. Azkenean askotan espetxe zigorrekin egiten duguna da apartatu arazoak gure gandik, ez? Espetxeak dira definizioz erasotzaileak apartatzeko leku bat, baina batzutan ez gara konturatzen zenbateaino biktimak ere apartatzen ditugun, ez? Gizartetik ez dakigu zein behaiekin, ez dakigu oso ondo nola jokatu, orduan... Errudunak dira bakarrik erasotzaileak ez gizartea, ez da? Bai, orokorrean ematen du gatazka horretatik aparte gelditu nahi duela, ez? Eta eskoz erosoagoa zaigula pentsatzea, orokorrean gizartea ondo dago, eta hau da sistemaren fallo txiki bat, konponduko deuna aldala apartatuz, ez? Errealizatzailea kamera ari zaita esaten moztu, denboraz gaizki gabiltzalako. Nik azken gauza bat bai planteatu nahi dizut haren baimenarekin edo gabe. Mobilizazioak alimalekoak izan ziren, Nafarroan inoiz izan dako handienak sexu eraso baten aitzinean, aipatzen duzu bi txupinazo izan ziren uztailaren 6koa, eta gero Biarramunean erasoaren kontrakoa, Udaletxe plaza Mukuru bete zen, gero Gazteluko plaza ere bai. Arestian mugimendu feministak egindako lanari esker. Hori guzia gutxi gora bera ezagutzen dugu. Liburuan planteatzen duzu, galdera niretzako oso interesgarri bat, eta da, halako olatu baten ondotik zer? Izan ere, aparrarekin soilik geratzen algara, ez da? Hori da mobilizazio handi hauen arriskutako bat, ez? Eta mugimendu feministak nik uste dut horrekin badaukala kezka. Zegia da, martxoaren 8ak eta ere bai, ez? Azkenek urtetan deialdi feministek daukatela izugarrizko arrakasta zentzu hortan, baina Maia Zufiak ere esaten duen bezala, ez? Jendeak nahi du internetetik edo sareetatik zuzenean kalera atera, ez? Eta ez dago bitartekaritzarik, barrola talde antolatutan edo, ez? Eta nik uste dut hori da dela galderetako bat, junberdena erantzuten ere, ez? Esan nahi hori gero zertan materializatzen da. Momentuan dago horrelako boom bat, jende asko kalean, behar bada alderdi politikoak urduri jartzen dira, esate dute, lege aldatuko dugu eta horrekin kunplituko dugu, baina benetan zenbat lorpen material zenbatu ditzakegu, ez, honen aritik. Nik uste dut, kasu honetan egia da, eztabaida batzuk publikora ateratzea, dela salto kualitatibo oso garrantzitsu bat. Nik sinisten dizut bezalako lelo bat orokortzea, da izugarrizko lorpen bat. Nolabait, kuestionamentu bat gainditzen dulako, eta ia jartzen dagulako maila beste toki batean. Baina, pixkate realista izan da, eta ez gure buruari ere izugarrizko lore pila ez botatzeagatik ere, nik uste dut beharreko galdera badala, ez? Manifestazioa eta gero zeiten dugu. Bai, honetan eta beste gauza askotan. Ere bai, hainbat harimutur geratu zaizkigu ukitu gabe, pena da, baina ben amaitu behar dugu, eraz amaitzeko, kuina bat eginen dugu. Samara, nik sinisten dizu, Samara Belterena, klasikoek lioketen moduan, liburu dendarik onenetan salgai, estimatu dago. Eskerrik asko, zei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.